Gasteizen agenda da salbuespena euskari liburuen artean errekatzela garrantzi duen hirigintza. Gasteizen bazterrean izan nonbait, Zadorra, beste hirietan, ba beste hiriak izan direla ikiak edo Magalean edo errekaren kontra hemen gainera itsaso aurrela, Badurak eta hori guztiak. Eta hemen geolagaz txiki bat egin dugu, hasi da mapa bat txertatu dugu editorialen eskariz, Irigakotxaren mapa, bueno, mapa erdi sentimentala, erdi ez oso zehatz, oso zientifika, oso Google map, baina hor txertatua bai nire apuntatzen dituenak, bai guri bukatzen zaizkigunak eta bai. Hemen adibidez, egin ditugu jolas bat, ikusiko zuen mapan, hemen daudela bi eskultore handi, azkenean egon direla parez par, esat eskua luzatzen bezala, Txigida eta Oteiza, Oteiza eta Gonez Leroztik hor daudela, ba, biak eskua luzatzen ari. Bueno, min belagoa, euskararen historiare bada, hori ederra da zen, orain arte, ez dakiz, ba, ote dagoen, gara bat bada, baina, zerren ondean, beste idazle batek, norra belbide, karroten zuen, ederra da zen, Dorimara garazi kontatzea, ez da partzen, turiste izan kontatzen zaien, guk jakiteko gure buruaz. Horrein egiten ari gara, geuk, gure buruaz, eta euskaraz. Eta horren hemen ere, azaletik beretik, joan eta horren bezala, bueno, euskararen Donostia, Donostian euskara, hori titulikatu nahi izan dugu, eta kontaketa honetan ere bai. Eta horra dibidez, arras importantea direna, ba, Donostiako euskal terriak. Hau egizan dira gutxi gora bera, liburu honen irakurle naturala, baina nik uste editorea xaxatu genuen manera diskretu batez, baina nire importante egiten zitzaidan, nire uste ze liburu hauei eta ez daia promozio hutsa. Ez bakarrik euskarik hasten nahi direnen dako. Ariketak kapitulo bako txearen bukara naino, liburuen bukarera pasatu adira. Liburu irakurtzen alda, ariketetatik pasatu gabe. Oso gauza fastidiosoa hori ariketa bat egitea, edo egin behar izatea, ikasten nahi zaila. Liburu da bera, euskaldunen dako da bakarrik ikasten nahi direnen dako. Eta, bueno, pues, hau edire, behar bada, liburu honetan agertzen ez diren puntu bat, edo baten bat agertzen da, baina euskara ikasten nahi den jendea. Eta, bueno, azken batean hori dira ere, bueno, aldiarko euskararen zerean berme nagusienetako bat, euskaldun berrien esku baita. Bueno, ba, hori da nire marrazkia honi. Eta gero, egitlea izan ezen aldetik, hauza aterran, ba, bai, ukere libertatea erabateko izan dugula, marrazkia egitean. Eta plazerra hartu dugula, bai, bizitan, bai, gero marrazkiak obratzean. Eta hauza bat salatu, editorial liberaletza dio salatu behar, baina egin ditugu lan marrazkiak arkatzetik pasatu gara. Egin dugu tintatu zuzenean. Etorri gara, eta egin dugu tinta, ez da beretxan tinta. Eta horrean gero, bai, gero Photoshop ez eta gauza batzuk lotu, kompozizioak egin, behori plazerra. Beti horra goma eta historio ez guazen zuzenean egitera ze ateratzen den. Eta horrean ateratzen dena, onako hau izan da. Eskerrik asko. Thank you.